Abian da txotx denboraldi berria, Astigarrako Alorrenea sagardotegian egin dute ekitaldia eta lehentragoa egiteko orea gure zirkuko Iker Galartzak, Joseba Usabiagak eta Lur Aranburuk izan dute. Naiz eta urteen uztak apalagoak izan, denen egarria asetzeko adina sagardo dago eta kalitate bikainekoa gainera. Gabon deizuela, energetiken zergaren bozketa egiteko astebete falta denean, energetiken zergaren alde bozkatu dezala eskatu dio EH Bilduk EAJari. Oskar Matute EH Bilduko diputatuaren esanetan, dekretua onartzen ez bada Euskal Erakundeek 100 milioi euro baino gehiago galduko dituzte. Erabaki horren ondorioz, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak 100 milioi jasotzeari uko egingo diote. Eta horrek eragin zuzena izango du zerbitzu publikoen kalitatean eta euskal herritarren ongizatean. Nola beteko dute euskal erakundeek 100 milioiko zuloa energetiken zerga erortzen bada? Nola salduko diete herritarrei euren aurrekontuetan aurreikusitako diru sarrerak uko egiten dietela? Argi eta garbi diogu, energetiken zerga ez onartzearen eta euskal erakundeek baliabide gutxiago izatearen erantzuleak Euskal eskuina, Kataluniako eskuina eta Espainiako eskuina izango dira. Pilota beraz, beraien teilatu gainean dago. LAB sindikatuko 100 bat kidek Santurtziko portuko sarrera blokeatu dute Palestinari elkartasuna erakutsi eta jasaten ari diren genozidioa salatzeko. Ongi etorri guztioi, aitzakiak alboratzea eta zerga energetikoa babestea askatu dio EH Bilduk EAJari. Energetiken zergaren bozketa egiteko astebete falta denean, EAJak Repsolen eta energetiken prezio eta mehatxuen aurrean men egiten badu, kaltetu nagusiak euskal herritarrak eta zerbitzu publikoak izango direla ohartarazi dute. Energetiken zergaren bozketa egiteko astebete falta denean, Eusko Alderdi Jeltzaleari zuzendu zaio EH Bildu. Orain arteko jarrera aldatu eta energetiken zergaren alde bozkatu dezala eskatu dio koalizio abertzaleak. Astebete barru kongresuan eztabaidatuko den energetiken zergaren inguruko adierazpenak eman dituzte Oskar Matute EH Bilduren diputatuak eta Maialen Iriarte EH Bilduren Gipuzkoako bozeramaileak Bilbon. EAJak Repsolen eta energetiken prezio eta mehatxuen aurrean men egiten badu, kaltetu nagusiak euskal herritarrak eta zerbitzu publikoak izango direla ohartarazi dute. Oskar Matute diputatuaren hitzetan dekretua onartzen ez bada euskal erakundeek 100 milioi euro baino gehiago galduko dituzte eta diru hori non murriztu eta nori kenduko dioten galdegin du. Erabaki horren ondorioz, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak 100 milioi jasotzeari uko egingo diote, eta horrek eragin zuzena izango du zerbitzu publikoen kalitatean eta euskal herritarren ongizatean. Nola beteko dute euskal erakundeek 100 milioiko zuloa energetiken zerga erortzen bada? Nola salduko diete herritarrei euren aurrekontuetan aurreikusitako diru sarrerak uko egiten dietela? Argi eta garbi diogu, energetiken zerga ez onartzearen eta euskal erakundeek baliabide gutxiago izatearen erantzuleak euskal eskuina, Kataluniako eskuina eta Espainiako eskuina izango dira. Pilota beraz, beraien teilatu gainean dago. EH Bilduren Gipuzkoako bozeramaile Maialen Iriartek aldiz, EAJ eta PSeri zerga erreforma sakona abian jartzeko eskatu die, Gipuzkoan lortutako akordioa oinarri hartuta. Gainera, bi alderdi horiek makillaje eta marketing ariketa batean aritzea leporatu die. Marketing ariketa bat egin dute, ezer aldatuko ez duena. Iruditzen zaigu Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren xede bakarra eta helburu bakarra argazkian ongi ateratzea dela. Eta horren erakusle besterik ez dela mahai gainean jarri dutena. Izan ere kenkari fiskal zerrenda bat jarri dute mahai gainean, baina ez du horrek sakonean eragiten dugun fiskalitate honetan eta gainera ez ditu babesten gehien behar duten pertsonak. Gauzak horrela, herria itxurakerietarako eta aldaketa txikietarako ez dagoela azpimarratu du Iriartek. EAJak eta PSek bi aukera dituztela seinalatu du. Emandako hitza betetzea eta herritarren ongizatea hobetuko duen zerga erreforma justu eta progresiboa egitea edo hitza haustea eta PP bidelagun hartzea.
Bi aukera dituzte parez pare. Batetik emandako hitza bete, herritarren ongizatea hobetuko duten benetako zerga erreforma bat egin, justuagoa izango dena eta progresiboagoa izango dena, edo hitza jan eta beste bide batzuk hartu. Eta badirudi bigarren bide horren alde egiteko zantzuak ikusten ari garela azken asteetan. Eta ondorioz, noski, Partido Popularra nahiago dutela bide lagun. Gasteizen oposizioko 3 alderdiek zuzenketa partzialak aurkezteari esker udalerako aurrekonturako akordioari bidea ireki diote. Gasteizen oposizioko 3 alderdiek aurrekontu proposamenari dagokionez zuzenketa partzialak aurkeztu dituzte. Ondorioz, badirudi Maider Etxebarriak alkateak boto nahikoak izango dituela aurrekontuak onartzeko. Hala ere, oraindik ez dago argi norenak izango diren. Bozketa hilaren 24ean izango da. 25 zuzenketa partzial aurkeztu ditu EH Bilduk, 5 atal desberdinetan banatuta. Etxebizitza, gizarte babesa, dinamizazio ekonomikoa, trantsizio ekosoziala, aisialdia, kirola eta kultura dira hauek. Koalizioaren hitzetan aurrekontuak aurrerakoiagoak eta benetan beharrei erantzuteko modukoak izatea nahi dute. Orotara atalen batura 6 milioi eurotik gorakoa da. Alderdi Popularrak bere aldetik 58 zuzenketa partzial aurkeztu ditu. Guztira 7 milioi euro baino gehiago. Hauek ere 5 atal desberdinetan bildu dituzte. Hirigintza, garapen ekonomikoa, segurtasuna, jasangarritasuna, mugikortasuna eta gizartea. Popularren bozeramaileak Etxebarriari jakinarazi dio norabidea aldatzeko ordua dela eta Alderdi Popularraren alde egiteko eskatu dio. Elkarrekin koalizioak 5 milioi euroko diru sailak proposatu ditu, 36 zuzenketekin. Hala nola, gizarte politikei, gazteriari, mugikortasunari eta hondakinen kudeaketari dagozkionak. PSE eta EAJaren arteko udal gobernua gutxiengoan dago, hortaz, oposizioko alderdien Euskal Herriko torturatuen sareak nazio batzar eratzailea egingo du otsailaren 15ean Donostiako Kurtsalean. Torturak jasan dituzten Euskal Herritar orori batzarrean parte hartzeko deia luzatu diete. Euskal Herriko torturatuen sarea eratzeragoaz eta torturatu orori dei egiten diogu otsailaren 15ean Donostiako Kurtsalen egingo dugun batzar nazional eraitzailera bertaratzeko. Frankismoaren garai ilunetatik hasita eta kasik gaur daino milaka euskal herritarroi tortura sistematikoki jasanarazi eta aplikatu digute hainbat polizia gorputzek, Euskal Gatazkaren testuinguruan. Metodo krudel eta lazgarria. 6 hamarkada luzez, erabat operatibo egon den sistema oso baten babespean. Milaka kasu, zenbaki, bizitza eta bizipen. Eta horiei guztiei Kursaleko batzar eratzailean parte hartzeko gonbida luzatu nahi dizuegu. Sortu otsailaren 22an Andoainen egingo du aurtengo plaza hutsa, oraingoan kultur eta jatorri aniztasuna izango dute ardatz. Sortuk erregintzen sakontzeko plaza hutsa egingo du otsailaren 22an Andoainen, jatorri eta kultura aniztasuna gai nagusitzat hartuta. Xabi Iraola Sorturen idazkaritzako kideak testuinguru politikoa izan du hizpide plaza hutsari nondik heldu dioten azaltzeko. Euskal Herrian, ziklo politiko berri bat irekitzen ari dela edo zabaltzen ari gehala, guretzako badaude, dagoeneko bistaratzen ari diren hainbat elementu edo gako politiko, esan bezala ideia hori berrestera edo garamatzatenak, ez? 3 zehaztapen egin ditu. Hegemoniaren lehian fase berri bat ireki da besteak beste ezker independentismoaren hazkunde eta errotzearen ondorioz. Nazio auziaren eztabaida eta estatus politikoak eguneratzeko aukera irekita dago, eta euskal preso politikoen egoera behin betiko bideratzeko aukera erreala da. Testuinguru horretan ziklo politiko berri hori sustatzeko erregintzaren papera funtsezkoa da Sorturentzat. Ordea erregintza aroaren agurpena sumatzen dutela eta etengako azkartzaren garaiotan susperraldi baten beharra ikusten dute eta erregisa erronka batzuk zehaztu dituzte. Arlo simbolikoan, hezkuntzan, arlo sozialan, ekonomikoan, askotariko erronka ditugu. Baina egun gure ustez badago erronka bat, horien artean dagoena, eta guretzako nagusienetariko bat dena, eta hori da jatorri eta kultura aniztasuna dena, ez?
Horra bada bidaide proposamena osatu berri du sortuk jatorri eta kulturaniztasunak euskal egitasmo nazionalaren eraikuntzan izan beharreko kokalekoaz egindako gogoeta jasoz. Eta bidaide proposamenean, jatorri eta kulturaniztasuna euskal egitasmo nazionalaren baitan nola kokatu egin dugu gogoeta. Aurtengo plaza hutsak ere gai eta begirada horiek izango ditu ardatz. Otsaiaren 22an egingo da Andoaingo Bastero kulturgunean. Eskerreko eta independentista den kide orori egin nahi diogu plaza hutsa honetan parte hartzeko gonbidapena eta herrigintzan egunerokoan lanean dauden guztiei. Lehenik eta behin solasaldi nagusia izango da bidaide jatorri eta kulturaniztasun euskal egitasmo nazionalaren eraikuntzan. Ondoren beste 5 azpisolasaldi jatorri eta kulturaniztasunari hainbat ertzetatik heltzeko. Euskara, hezkuntza, inklusioa, sozioekonomia eta erreakzio autoritarioa. Bertaratzeko izen ematea dagoeneko martxan da. Hasi da txotx denboraldia, gure zirkuak izan du aurtengo lehen tragoa hartzeko orea, ez da Udan Arbeo? 32. Sagardo berriaren eguna ospatu dute Astigarragan eta honekin batera txotx denboraldiari hasiera eman diote. Aurtengo protagonista gure zirkuko kideak izan dira, ilusio handiz hasiera eman diote eta horrekin batera Euskal Herriko sagardotegiek ateak irekiko dituzte. Dagoeneko esan dute reserba ugari egin dituztela Euskal Herritarrek zein kanpokoek eta ilusio handiz hartzen dute denboraldi berri hau ere. Gure zirkuak hasiera eman dio txotx denboraldiari. 32. Sagardo berriaren egunarekin batera ateak ireki dituzte Euskal Herriko sagardotegiek. Gure sagardo berria! Aurtengo txotxirekiera gure zirkuko kidek hasi dute. Ilusio handiz Astigarragako Alorrenea sagardotegian. Guk egia esan ez dakigu gehien merezidunak seguru ez gehala izango, baina aurten olatxe tokatu da, eta guk guztua jasotzea diteula, olako gauzak, azken finen gutzako premio bat da, sari bat eta nola ez gore bat hemen erotea. Sagardotegiek bisitariak aleitzen dituzten bezalaxe gure zirkuak horixe bera egiten du. Bai, azkanin sagardotegi-san, adin desberdinetako pertsonak batzen di, eta sagardotegi-san lana etxen da benak dedikaten di, eurak denbora agradable bat, postasun denbora bat pasati, eta gu bardin etxen dugu zirkun. Adin desberdinetako jentie etorten da, eta saiatzen gaba danak ondo pasaten. Eta nolako haute da urtengo sagardoa? Ona, edan erreza, pentsa goizeko 10etan indegu aurreneko ensaio eta errexin dugu ensaioa sagardoarekin. Sagardo zalegeak urtero biru izordu iteiteu eta sagardoa ona da eta batez ere ez hemen sortzen den espektakuloa eta esperientzia da nik uste aberasgarriena. Dagoeneko asko dira animatu direnak sagardo sasoi berrira, lehen erreserbak egiten hasiak dira. Egia esan jende asko galdetzen du, sagardotegiak ja beteta dauden, eta azken urtetako tendentzia handi bat izan da larunbat eguerditan sagardotegira etorri nahi izate hori. Larunbat eguerditan gerota azkarrago betetzen dira sagardotegiak, baina gainontzeko zeatan ez, otordutan ez, eta astez lekua dago guztietan, larunbat gauetan ere nahiko leku izaten da, ostiral gauetan ere bai, igande guarditan ere bai, larunbat eguardia da azkar betetzen dana, gainontzekoan bere ritmoa daramaki eta sagardotegira etorri nahi dunak ez du arazoik izango. Sagardo denboraldi berrirako 1,3 milioi litro sagardu ekoiztu dituzte. Bertako 250 sagaztietako 2 milioi kilo sagar erabilita. Uzta txikia izan da 2023arekin alderatuta. 160 sagar gutxiago jaso baita Euskal Herriko sagaztietan, lurraldez lurralde eta zonalde aldeak izan badirela ere. Dena den kopuru murritzagoa izan da, izaera handiagoko sagarra etorri omen da gorputz eta kolore aldetik. Ni azkenean jatorri diturako datuak emango dizkitzuet, lehen komentatzen nahitu geha, aurten sagar gutxion, 2024 guztan aurreko urtean baina sagar gutxiago bildu degula, 2 milioi kilo inguru izan dira bildu ditugunak, eta aurreko uztan 2023an 6 milioi bildu genitun. Batetik bagenekin ez urtea tokatzen zala, sagar urte bat ona danean urrun urtea ez urte izaten da, eta horrez gain neguan hotz gutxi egin zuen, eta beste horregatik sagar gutxiago izan dugu. Baina, etorridan sagarra izan da izaera handikoa. Normalen gutxiago denean izaera handikoa markatzen du sagar horrek, eta orduan normal gehienean behintzat sagardoak datoz gorputz gehiagokoak eta kolore gehiagokoak.
Alare goiz guztien hori esaten nahi naiz, baino adierazi berde dana da, gero eta zailago dela galdera hau erantzutea, ze sagarrotegi bakoitza saiatzen da bere moduko sagardoa egiten, eta orduan gero eta dibertsitate handiago dago, sagarrotegi bakoitzak bere sagarrak aukeratu eta bere sagardoa egiten dulako, baina orokorrean esan da, lehen urtean baino izaera handiagoko sagardoa dauzkagu. Euskal Herriko erritual bilakatuta aurten ere gutxirek esango diote ez sagardori eta sagardotegiei. Bilboko porturagoa atzorain izan ere, 100 langilek hiriko portua blokeatu dute goizean Israelera armarik bidali ez dadin, bertan izan da Xabi Alo Berriamailea. LAB sindikatuak Bilboko portuan eserialdia egin du, alde batetik patronalari eskatzeko Palestinako genozidioarekin negoziorik ez egiteko, eta bestaldetik Palestinari elkartasuna adierazteko. LAB sindikatuko 100 kidek Santurtziko portuko sarrera blokeatu dute Palestinari elkartasuna erakutsi eta jasaten ari diren genozidioa salatzeko. Gaur Bilboko portura etorri gara, argi adierazteko euskal langileok ez dugula konplize izan nahi Palestinar herria sufritzen ari den genozidioarekin. Ez da bat ere zilegi, patronalek negozioa egiten jarrai dezaten sionismoarekin Palestinar herria erailtzen ari diren bitartean. Orain egun batzuk, eskari bat luzatu genion portuko agintaritzari, eskatuz protokolo bat zehaztea Israelera doazen armamentuak modu sistematiko batean ikuskatu ditzaten. Erantzunik ez dugunez jaso gaur gure gorputzekin argi adieraziko dugu, ez dugula konplize izan nahi eta ez garela izango eta gure esku dagoen guztia egingo dugula Palestinar herria askatu arte. Ildo beretik, LABek Palestinako genozidioarekin negoziorik ez egiteko eskatu dio patronalari eta 2 ideia azpimarratu nahi izan ditu sindikatuak. 2 eskari egin nahi ditut, lehenengo eskaria Euskal Herriko langile klaseari okupazioa, kolonizazioa eta genozidioa bukatzeko eta Israel presionatzeko bere eskura dituen mekanismo guztiak aktibatzeko eskaria. Eta bigarren eskaria nazioarteko komunitateari. Behingoagatik, Palestinan gertatzen den genozidioa eta okupazioa erekin bukatzeko, konponbide demokratiko integrala bilatzeko. Urte batean 75.000 palestinar erailtzea ez alda nahikoa konponbide bat bilatzeko. Milaka eta milaka aur erailtzea urte batean ez alda nahikoa mundua begiak irekitzeko. Gazako zerrendaren lurraldaren 80% suntsitzea ez alda nahikoa dela errateko, ez? Horregatik gu konponbide integral bat aldarrikatzen dugu. Palestinako genozidioarentzako konponbideak eskatu dute eta berretsi ezin dutela Palestina bakarrik utzi. Euskal Herriko emakumeon mundu martxak topaketak antolatu ditu Atarrabian datorren urtarrilaren 25ean. Informazio gehiago dakar Irune Rejanok. Euskal Herriko mugimendu feministak bestelako kolektibo eta elkartekin batera mundu martxatik urtarrilak 25ean indarkeria matxista jakean nondik nola eta norekin erresistentzia borrokak izenarekin jardunaldia antolatu dute hemen Atarrabian. Gainera, jardunaldiak hasiera emanen die mundu martxako 6. nazioarteko ekimenari, urtarrilatik hasita udazkenera arte iraunen duena. Euskal Herriko emakumeen mundu martxak urtarrilaren 25ean jardunaldi feminista antolatu du Atarrabian. 2025ean Euskal Herriko emakumeen mundu martxak 22 urte beteko ditu eskualdean izandako hilketa matxistak zenbatzen hasi zenetik. Adierazi dutenez, ordutik 127 emakume eta 7 adingabe hil dituzte genero indarkeriak jota. Urte honen hasieran Barakaldon izandako azken hilketarekin. Euskal Herriko mugimendu feministak hainbat kolektiborekin batera indarkeriarik gabeko gizartearen aldeko borrokan jarraitzen du. Datorren urtarrilaren 25ean mundu martxak indarkeria matxista jakean, nondik nola eta norekin erresistentzia borrokak jardunaldia antolatu du non justizia eta autodefentsa feminista jorratuko diren. Aditu eta arituekin egun termino horiek nola ulertzen ditugun hausnartuko dugu. Ze forma hartzen duten, nola ezaugarritzen diren. Egunerokotasunean gure gorputz eta herrietan nola eta non sortu eta materializatzen diren, naiz eta askotariko subjektuen arteko borroka eta aliantzek zein forma hartzen duten.
Horrekin batera, aurrera eraman diren esperientzia ezberdinetatik ateratako ikasketak ezagutzeko tartea ere izango dugu. Aurreratu dutenez, adituek eta aktivistek beren ezagutzak eta esperientziak partekatuko dituzte indarkeria matxista egunerokoan nola gauzatzen den eta zein borroka modu berri ezar daitezkeen azaltzeko. Mundu Martxaren 6. nazioarteko ekimenaren hasiera ere izanen da. Udazkenera arte krisi ekosozialaren, migrazioen eta indarkeria matxisten inguruko ekintzak egingo dituena. Ekainean, Europa mailako ekintza bat eginen da Marseilan eta Euskal Herritik ekimen propioak deituko dira udaberrian. Etxebizitza alorrean, Bilbon etxebizitza turistikoen arau aldatu dute. Elkarrekin Arabaren proposamenez, Aixendarrek Laminorian jarri nahi dituen haizerroten proiektua izan dute eztabaidagai gaur Arabako batzar nagusietan. Bestalde, ez dira onartu ez koalizioaren proposamena, ez da gainontzeko taldeen zuzenketak ere. Arabako batzar nagusiek uko egin diote Azazeta Laminoriako proiektu eolikoa eta fotovoltaikoa geldiarazteko eskaerari. Elkarrekin Arabak asteazken honetan aurkeztu du Arabako batzar nagusien osoko bilkuran Eusko Jaurlaritzari Laminoriako zentral eoliko eta fotovoltaikoaren proiektuaren ingurumen inpaktuaren adierazpenari buruzko balorazio negatiboa egiteko mozioa. Arabako mendiak aske plataformaren izenean egin du. Plataformak elkarretaratzea egin du Probintzia plazan mozioa eztabaidatzen zen bitartean Eusko Jaurlaritzak zentral eolikoaren prozesua geldi dezan eskatzeko. Ekimenak Elkarrekin Araba taldearen aldeko boto bakarra jaso du EH Bilduren eta PPren abstentzioa eta EAJren, PSeren eta Voxen ezetza. Beraz, ez du aurrera jarraituko. Azarotik hartzeko dunen konkurtsoan da Altsasuko Sunsundegi enpresa. Azken hilabeteetan interesdun batzuk agertu diren arren oraindik ez dago berririk. Testuinguru horretan enpresa batzordeak manifestazioa antolatu du iganderako. Altsasun egingo dute protesta enpleguaren eta sakanako industriaren alde. Sunsundegi Altsasuko autobus enpresa egoera zailan dago azarotik hartzeko dunen konkurtsoan sartu zenetik. Irtera bakarra proiektua bere gain hartuko duen inbertitzaile bat aurkitzea da. Hainbat enpresak interesa agertu badutere, oraindik ez da eskaintzarik zehaztu. Igande honetan beraz enpresa batzordeak manifestazioa deitu du inguruko enplegua eta industria defendatzeko. Protesta eguerdian hasiko da BM dendako aparkalekuan, Altsasuko sarreran, eta sakanako herritar erakunde eta gizarte eragile guztiei irekita dago. Abendutik, enpresaren administrazioa Molinsi Andres abokatu bulegoaren ardurapean dago. Langileak aldi baterako erregulazio espediente baten pean daude eta espediente hori beste 3 hilabetez luzatuko da. Enpresak ia 59 milioi euroko zorrari aurre egin behar dio. Eta aukera erabakigarria du bere etorkizuna ziurtatuko duen inbertitzaile bat aurkitzeko. Enpresa batzordearen esanetan, Sunsundegik produktuak eta merkatua ditu saltzeko. Industria plan bat eta sektore publikoaren laguntza besterik ez du behar. Gakoa, inbertitzaile bat aurkitzea da, enpresari sakanan erreferente industrial izaten jarraitu alizateko. Azkenik kulturarlora goaz oran, Michel Aire Salvador Bigarrena bertsolari eta artzaina zendu da 80 urte ez dituela. Laguna Michel, zure gaiak zer dion?
Aspaldian ikusi ez zinuen argazki hori hartu duzu esku artean. Urte hauniz dut ene gainean, denek naute itxusitzen, onartu behar dut hori ere, onartu beharra baitzen. Aspaldi hartu argazki bat zaut, orain bistarat agertzen, eta gogotik diot berani, buruz buru begiratzen. Taharriturik nago lehenago, ni zenbat politan nintzen. Ni zenbat politan nintzen. Besterik ez gure aldetik badakizue euskarazko informazio gehiagorako gure atari digitala eta sare sozialak dituzue eskuragai. Bihar arte eta ongi izan. Academics, Erokeria Music, El Aracama, Tolosa, Bilbo, Gasteiz, Monsieur Le Crep, ay, po, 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 ay, zeinak atu behar da, mudo, zer duda, pa que la gocen, ra, manegurra, festa sartuta, denak seko erotuta, bazendete bezela, tetxua ilotuta, ezetasuna da betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Honek ez dauke goiz bukatukoan itxuraik, ez dau inor geldik astindula zalurrai, azkarantzen mate zaie baboso eta txakurrai, ez kakizu nola dijoan aurrena ikasi da bestela izurrai, basaren gabe barratik nijoa talibanan gana zuzenen, selekta idazazpikokin banan bana zuzenen, eskaini jate mikroa baino gaurren hau aurreko hartan bezala, aurreko hartan zuzenen. Batzuk le prenden, hemen ez dau ez da bilenik dantzan jotake, zapatilak, sandaliak eta baita botake, planeta askotako biztanlek musikan bueltan, all tribes welcome. Gaurdun ikusi etzartzen, aurpegi bat jenden arten, ja musikar ez detaitzen, ez dakit ez da zein jarri zeate seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Ta ja jarri naiz loko gertuatzeko esan ditelako begikin, zibain arte jarrera lasaia zebilkin, ez dakitau nola bukatukoan, baino guain gontan ez dete zer gelditzeko aleinikin, sentiarazten hau elputokin, beidatzen hau ta jartzeutena betokin, harrapatuta naukaseko zepokin, naitarezin aldein, ez dakit bakin, baino kalamidade honen gaua goizalde arte beteu, ezkea ikutu baino nazka emate deu, nahi dituten Espainetan gehatzeko jartze, urrutik ijutetik oso gertu. Aldein deu eta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Aldein deu eta denak seko erotuta, bazendete bezela tetxua ilotuta, ezetasuna ta betiko bero puta, ez dakite jokatzen dakigun jokuta. Zortziko txiki txar bat denbou bihurtuta.